Aidau aurren zerbitzua Bergarako ludotekak aurreko ikasturtean aurrera eraman zeban parte hartze saio baten ondorixua da. Parte hartze saio hauetan, bai garaiko erabiltzaileak eta Bergarako herritarrak parte hartu zeben, eta ondorioztatu zen zerbitzua birmoldatu beharra zegoela. Azken finean, gure helburuak Bergarako haur eta familia gehiengoana heltzea da kalitatezko aisialdi bat eta euskaldun bat eskainiz. Eta horretarako udalarekin eta jardun euskara elkarteekin batera proiektu berria aurkeztera gatozen duan. Zerbitzu hau nagusiki 4 eta 12 urte bitarteko haurrei zuzenduta egongo da. Eta funtzionamenduari dagokionez, lehenengo eta behin kontuan eduki beharko dugu aforo mugatu bat egongo dela eta ekintzetan parte hartzeko izena eman beharko dela. Horrez gain, egun finkoak eta egun berezixak edukiko ditugu. Egun finkoetan adin guztietako haurrak etorri ahalko dira zerbitzuak eskaintzen dituan ekintzetan parte hartzeko eta gainontzeko egunetan, hau da, egun berezixetan adin konkretuetara bideratutako ekintzak, ekintza bereziak eta bestelako festak eta egongo dira. Ate irekiak ingo ditugu irailean zehar, konkretuki iraiak 20tik aurrera, Oxirondo plazan. Eta ate irekiak izango dira astelehenetik ostiralera taldeko 5etatik 8etara. Eta animatzen zaituztegu bertara etortzera, proiektua gertutik ezagutzera eta informazioa eskuratzera. Eta bitxartean bai ekintza batzuk gauzatuko ditugu. Ondo pasatzeko garaia heldu da, beraz, hemen itxengo zaituztegu.